Nola deitzen duzu zure enpresa ekirola... Shaker. Shaker deitzen da. Shaker, zer deitzen duzu zehazki Shakerren? Ba, gauza asko, kirol munduari lotuta, ba, bueno, gehien bat kirol ekitaldiak antolatzen ditugu, kirol ekitaldietatik aparte, ba, kiroldegi ezberdinetako kirol kudeak eta eramaten ditugu. Ba, bueno, kiroldegietako kudeak eta ba, langileekin batera, hor jartzen ditugu kiroldegietan, ba, espinineko monitorea, jogako monitoreak, taitziko monitoreak, igeriketako monitoreak... Osa, nik esan dut master cap sortu ezula, baina hori izan da gauzatxo bat, iten dezuena, Shakerren, hori da beste gauza bat, beste... Vale. Baina hori ere bai Shakerretik dator, edo... Bai, Shakerren bitartez, ba, bueno, martxan jarri genuen proiektua, ba, emakumeak eskupilotan jokatzeko aukera hori sortu genuen. Orain dela 10 urte hasi ginen eta egia esan ba proiektu polit bat, proiektu aberasgarri bat. Erantzun oso ona izan duen proiektua. Eta beharrezkoa zana, egaina, ezta? Zeratik hor urtzune handi bat, zehon. Bai, hori da. Azkenean horregaitik eman genuen pausu hori, horregaitik jarri genuen martxan proiektu hori, ba, utzune bat zegoelako. Orduan emakume pelotariak eskola kirolean ibiltzen ziren, pelotan jokatzen, baina 12-13 urtera heltzen zirenean... Txintxilika. Ba, pelota munduan jarraitu nahi bazuten, erramientara pasatzen ziren. Ja. Ja. Edo pasarazi ja, egiten edo, zituzten. Claro, claro, etxeolako beste ikalegila ez da. Hori da. Hortik aurrera utzune hori ikusita, ba, egin genuen izan zen gehien bat ba, pelota bat egokitu emakumeen eskura, eta hortik pelota gozuarekin hasi ginen txapelketak antolatzen. Eta horri esker, ba, erantzun oso ona izan genuen. Lehenengo txapelketatik, ba, 75 pelotarik izena eman zuten, hortik aurrera 100 pelotarira ere igozan izen ematia, eta bueno, ba, txapelketak gero eta indar gehiago hartzen joan ziren, telebistatik ere ematen dira gaur egun finalak eta finale erdiak. Segona. Eta horri esker, ba, gero eta neskatia gehiago ari dira gaur animatzen, egun, Euskal Herriko ba, bueno, klub ezberdinetan, Eta egia esan, ba, proiektu oso polita, eta, oso aberasgarria. Eta evoluzio bat aida izaten gaina, esan duzun bezala goxokin hasi zian, baino badijoa bere indarra hartzen da bere lekua hartzen, ezta? Bai. Hor, gozuarekin egin genuena izan zen, erakarri emakumei, ba pelota lekuetara eta pelota pelota hori entzutezu, kan, entzuna claro. Aldezu pelota, eh? Honekin ibiltzaldia guain. Gaur egun, eh? Bai, eman. Arritza emateo, eh? Eta, hau da gaur egun ibiltzen duena ba, profesionalki txapelketan. Hori, da elite mailako pelotaria eta promesa mailako pelotariek pelota honekin ari dira. Eta ziren goxuakin hasi zian, orduan tako jarri gabe? Tako jarri gabe. Gaur egun ere pelota gozuarekin jarraitzen dute. Eh? Pelotari gutxiago dira, ja gehienak pelota mistoarekin ari direlako, pelota gogorronekin. Eta, bueno, hor, evoluzio hori izan da, ez? 10 urteko epe honetan, ba, bueno, pelota gozuatik, pelota mistora, ba, pelotari gehienaia pasatu dira pelota honetara. Txikixan, bueno, karo, emakumean zegoen. Bueno, horrek, irurobitabi... Hoi txikila da, emate gujode, hori eskuan, sartu bihartzai zu horrez, eta barra baino. Bai, bueno, zuri sartzen zaizu. Ni bai, nahi bihatzan gaizki emate jotelako. Berez, a ber, pelotan ari diren emakume gehienak eskuan, ba, bueno, are txikiagoa dute eta oraindik pelota honekin ondo moldatzen dira, baina pelota horrek ere bere evoluzioa izango du denporan. Eta segurueni ba lortuko duguna da, ba hori, ba gero eta pelota gogor batekin jokatzea. Eta nola izan zian hasiera hori? Nola lortu zen duen hau martxan jartzea? Zia, erresa da, nahia eukitzia, gogo eukitzia, eta bihar hori da hola gure bueltan, baina ez du erresa izan behar, ez da, holako zerbait aztia. Ez da erresa izan, ba, askotan esaten genuen, hemen emakumeak kirol ezberdinak egiten dituztelako, baina emakume asko barneratuta izaten zuten pelotan ezin zutela jokatu. Ja. Eta hori aldatzea eta kontzientziatzen astea pelotan jokatu alde urela, ba bueno, etzan erresa izan, batez be pelotariak animatzeko pelotan hasteko. Bai pelota gozuari esker, ba, pelotan jokatzen hasten zirenean, ba, ikusten zuten, ba, posiblea dela, eta jokatu alde zatela, inongo arazo barik.
Eta hortik aurrera, ba, bueno, ba, pelota gozuagaz, ba, ba, sortu ziren talde ezberdinak. Lehenengo taldea sortu zen Larrabetzun, ba, nik kiroldegia kudeatzen dudalez, ba, bertan eskaini genuelako emakumentzako eskupilota ikastaroa. Vale, ez bakarrik spinning, vale. Yoga, pilates eta betiko ekintza kiroldegietan daudena. Eta espezikoki emakumentzako pilota, eta orduan ja, ja talde bat sortu zen. Eta sorpresa izan zen, ba, sortzi emakumeek izena eman zutela. Vale. Eta sortzi emakume hoiei, ba, guk entrenatzaile bat jarri genien, materiala jarri genien, eta entrenatzen hasi ziren astean birritan, aste arte eta ostegunetan. Eta horti pizkanaka, pizkanaka, emakume gehiago izena eman zuten, eta 28 emakume ibili ziren pelota jogatzen, pelota gozuarekin jogatzen. Sí, o sea, etzen duten espero lako moimintu izatia? Hainbesterako ez, egia esan, hainbesterako ez. Ba, lehenengo ikastaroa zalako, emakumentzako zuzenduta, baina ez dakigu zelako erantzuna izango zuen, eta egia esan, ba, bueno, ba, erantzun oso nahi izan zen. Eta hortikan, noiz etorri zan, lehendabiziko txapelketa. Hor ja ikusi zen ditun berotuta, esan zenun, ja, aurten bai. Jarri behar ditut hemen txapelketan, edo nola izan zan? Ba, hori izan zan, 2014an, eta 2014-tik 2015-era bitartean, ba, talde horrekin entrenatzen jarraitu genuen, eta 2015-an antolatu genuen, emakume kap lehenengo txapelketa, finala Zamudion izan zana. Ganera, ba, bueno, horbe publiko aldetik ere oso erantzun ona izan genuen, hori izan zen historiako lehenengo emakumeen txapelketa ofiziala, telebistatik eman zana, eta pelotari hoiekin, ba, txapelketa hori antolatu genuen, eta final hori antolatu genuen. Gore handi bat orduan, ez da? Eskerrik asko, bai. Eskerrik asko. Ez, azkenean... Kulpa hondi jakak eta kulpa hondi jakak, ikerri. Azkenean, bueno, ba, ba, proiektu bat martzan jartzen dozunean, ba, jentiak erantzutea eta ondo antolatzen dozunean, ba, egia esan, ba, satisfazio bat da. Egia esan. Balekoa izan da indetena. Makume Master Cup izan da indezuen zerbait oso oso potentia, bai. Ba, esan dezun bezala, beste gauza mordo bat dituzue bertan, ez da? Bai. Zer da kasu guantxe esku hartian adibidez? Bueno, orain eskuartian izan dugu Euskal Herriko Itzulia. Euskal Herriko Itzulian ere, ba, bueno, horra antolakuntzan harinaz, satari lanetan ere ibiltzen naiz. Gero baita Bilboko gaueko maratoia, Bilbao Night Marathon. Bilbao Night Marathon. Bai, ez dakit hori ezagutzen dozun, baina... Bueno. Gauea Bilbon, ba, baina maratoia zehazki... Nahiko maratoia izateare, bai, eh? Bai, ez da, gauetakoa, maratoia handia eta luzeak izaten dira. Bai, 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 kilometrazko, kilometrazko. Bueno, eta zertan datza zehazki... Hola ondo dago. Zertan datza zehazki maratoi horrek? Bo, maratoia ba. Pentsatzen dut, zer dira, 42 kilometro korrika? Gauez. 42 kilometro, 21 kilometro, erdi maratoia, eta gero 10 kilometro pirata izenez ezagutzen den lasterketa, eta, bueno, bertan hor 13.000 parte hartzaiek parte hartzen dute. Ope! Eta azkenean, ba, bueno, horrek ba, lan handia ematen dut, urte guztian egin beharreko lana, hau berez urrian izaten da, eta bueno, horrekin ari gara orain gehien bat sasoi honetan.